zoritxarrez gaur egun ere, ba, pentsatzen dut, ipar Europatik etortzen geanak, ba, agian beste munduko leku askotatik etorritako jendea baino, ez da, apreziazioa handiagoa daukaula, ja, jatorriaren gaitik. Pues ez da gauza berdina, Irlandetek ona etorri, edo Senegaldik ona etorri. Kanpokoa naiz, baina afrikar bat alboan eukita, bakarrik gure aurpegia, bakarrik gure kolorea, ba, leku ezberdinetan jartzen zaigu, ez? Eta horrek baldintzatzen du, batzutan, ez beti, baina jendearen aurre iritziak. Euskaldunen sentitzen naiz, bai, eta nio, karo, nola, beti danek ikasi eten, hemen moroa naiz, baina Marrokosen naiz espainola, baina Espainien naiz euskalduna baita ere, eta segon nuen zaude, masate dizu hangoa zea. Esaten ziguten ez, eske kanpotarra dia. Karo, kanpotarra itza niretzako oso zatarra da, oza, kanpotarra, bai, de fuera, ez, esan dezagun. Esaten, no, jo, gu gaude hemen, alegintzen, hemen gaude bizitzen, hemen gaude gauzak egiten eta hemen nahi dugu da eta zergatik kanpotarra, ez? Zergatik ezin naiz ni sentitu hemengoa? Zuk zergatik izan behar dezunik kanpotarra nahi zen, eh? Ez gea kanpotarrak, hemengoa gea. Eta azkenen ez dua sola non jaio zean edo zenbat urte daramazu herrialde baten. Hemengoa izan likezu, hemengoa sentitzen bazea. Hemengoa sentitzen naz. Bai, baina badaude momentu batzutan kanpotarra naizela sentiarazten didatela. Batez ere zapia buruan daukadalako, ni ustez. Ni topatzen den askotan hori, ez? Ez jakintasuna. Zuek emakumeak zea, musulmana zea, zure izenarra jarrarazi egiten dizu. Noizbait bai izenagatik eta igual komentario bat egitea, baina hori te juzgan anterioridad hori gertatzen da askotan. Kolorin itxura, ez dut ezagutzen, ea nolakoa auskalo, nolako izango da, ez? Zalantza horrek. Ematen du hori, kendu egingo digula zerbait herrialde pobre batetik etorri otortzagatik, ezta? Pobrea danez, ba, kendu egingo digu gurea. Baina igual kontrakoa da, eh? Igual herrialdea bedertxatik etortzen dana, igual gehiok entzen digu. Behartuta etortzen direnentzat, ez da hori, ez da bere gustokoa ona etortzea, ez? Da behar bat, bizitza duin bat eukitzeko. Orduan, hau da lehenengo gauza ulertu behar duguna. Orduan, igual haientzat noski ez da erraza ona etortzea eta integratzea gizarte oso ezberdin batean. Eta bueno, pixkat ezautzen saituztenen, ba bueno, aurre iritzi horiek desagertzen joaten die. Nik uste dut ondo integratzen diela. Eta bueno, danok dakigu ja konstiente gara anistasunaz, Euskal Herrien da azkenean mundu guztien zier. Nik uste bakoitzak egiten duela aldoen alegina, eta ba, askotan ez dira baloratzen, ba, bueno, ikusten ez dian gauza asko, ez? Asko egiten da, porque etortzen da, ni behintzat azken urteotan etortzen dien guztik daude ikasten, daude epan, lan bila daude. Etorkinek egiten duten alegina integratzeko askotan ez da nabaritzen eta askotan kritika egiten da, baina behiek etortzen dian einen eta biztanleriaren parte dian modun, segual biztanleria horrek ere alegin egin beharko luke, ba, behiek integratzeko pixkat ere bai, ez? Baina segurazki guk askoz gehiago egin behar dugu prozesu hau errazteko, ez? Eta aldi berean bere kultura bebai interesa eukitzeko haien kultura ezagutzeko, ze seguraski oso interesgarria izan daiteke gure kulturentzat bebai, ez? Beti gertatzen da edozein herrian jende batzu getoan bizitzen dira. Gertatzen da Inglaterren, gertatzen da hemen edozein lekuan. Baina izango nuke hemen gutxiago gertatzen dela. Eta gertatzen bada da gizarten arazoa. Ez da atzerritaren arazo bat. Uste dut jendea nahi dute integrazioa lortu,
baina daukagun sistema integrazioen auka dela. Nabaritzen duzu, kanpotar bezala, ze taldetan sartzeko daukazu, ze lekutan egoteko daukazu, ze lekutan ez, noski, ofizialki hoi ez dago hain presentatuta ez, baina gizartean ere bizitzeko garaian, espazioak ere bai, lekuak horrela, guneak nolabait bananduta daude, letxok batutan lekuiko zu kanpotarak bestean ez, hain besteala ez, ez da. Jendeak hemen badauka bere lagun kuadria eta jende berria sartzea bizitzan zehar zure lagun zirkuluan edo jende berrien bila jutea ez da hain arrunta. Zen jendea badauka gutxi gora bere eremua soziala eginda eta hor sartzea ez da reza. Integrazio batzuetan deitzen dute, pues, hemengoa bezala bihurtu behar zarela, bezala, no? Ulertzen dute, ni adibidez ez nago ados. Ne dute integratzea eta bere identitatea edo bere kulturako gauza batzuk kentzea eta beste kultura honetara moldatzea edo aldatzea. Zure identitatea aldatzea, hori ez da integratzea. Ez badugu zerbait okerrarik honia ekartzen, txarrarik ekartzen, uste respetatu behar da bakoitza bere nortasunaekin, egotea. Integratu daiteke pertsona bat, bere, bere beste herrialde batetik ekarritako bere izaerarekin edo bere identitatea markatzen dituzten gauza batzuekin. Posible da integratzea horrekin, baina askotan ez dugu nahi hori. Motxila hori ez dugu nahi. Ego integratzea, baina gu nahi dugun bezala. Naiz eta hemen egon eta naiz baino bakoitza beraien kultura eta bere ohiturak eta matentzen ditu, ez da? Eta ez da txarra. Elkarri ondo baldin bazarete eta geho bakoitza beraena gordetzea ere, ja, beraztasuna ekartzen du, no? Ni uste da hori nahazteko, plan, gizartia nahaztuta bizitzeko. Ez zure aldea, nire aldea, hemen ere musulmanakan bizitia eta beltzak hemen nahaztuta bizitzea. Hori batek bestia izagutzeko erestasuna emango du. Topikorik gabe edo, ez dakit nola esan, estereotiporik gabe, jun behar gara besteen gana, ez? Eta elkar ezagutu gehiago. Elkar bizitza hori ez sortu behar dugu nahazteko denon artean eta ezabatek bestia ezagutzeko. Ezagutzen bidez uste dut errexago egiten da hori ez, ulertzeko, empatia sentitzeko. Gizarte baten kultura aniztasuna, kultur, hizkuntza, erreligio aniztasuna hori beti aberastasuna da. Hori beti defendatu dut eta egingo dut.